Mondragon da gaur egun proiektu sozioempresarial handi bat, sortu zala hezkuntzaren sustagarritik, eta hezkuntzaren bitartez pertsonei gaitasunak eman, eta bizitza kalitatea on bat edukitzeko lan duinaren bitartez. Etzako erronka demografiako baino errealitate demografiaka daukagu, ez? Ontsi ikusiko dugu, urrengo 20 urtetan, 75 urte baino gehiago zen pertsonak Euskadin 123 izango da, ez? Bi soluzio ditugu martxan, ez? Alde batetik GSR-en bitartez, egoitzak ditugu martxan, eta hemen Euskadin 31 egoitza ditugu, eta beste alde batetik, biharrek ekimena jarri genduen martxan dala urte terdi, eta biharrek egiten duena da produktuak eta zerbitzuak eskaini pertsona nagusientzako eta menpekotasun zonakaten pertsonenako etxean, ez? Eta guztien eta alde batetik alde instituzionala eta gero beste alde batetik alde partikularra eskaintzen dugu, ez? Mondragon partetik. Enpresa mota guztien erronka garrantzitsu bada talentuaren erakarpena, eta gure rola gaur da putzat esplikatzea guk iten dugun lana eremu horretan, ez? Gehien behin bihu berba arrobisai buruz, gure kanteria, ikasleak, formazio duala, eta gure marka empleadoran inguruan iten dugun lana, ez? Horre die bi oinarri garrantzitsunak eta gero zelan poliki-poliki gabitzen zabaltzen gure kaptazio esparrua edo pertsonak erakartzen ditugun esparrua. Ja, Euskaditik kanpo, uneko 40 inguru etortzen die ikerlanera, eta purtsoa gure esperientzia kontau eta bestiekin partekatu, ez? Oraindik biziri dagoen utopia hori da, ez? Gizarte bat kohesionatu gogoa, gizarte bat pertsona emango diona bizitzarek kalidade on bat, eta azken finean gizarte bat edukiko duguna, gaur egun aipatzen dian 3 zutabeak modu sano batean, ez? Alderdi ekonomikoa, alderdi soziala eta alderdi klimatikoa.